Eta hori ere aktan apuntaturik geratuko da. Gainera, hain partida, hain labur doala eta inolako itolarririk ez daukatela bere burua bere honetik ateratzeko besterik izango ezten ekintza bat zertarako egin. Txapara. Xake ona zen hori eramatekoa behintzat. 14-11. Partida berdintzeko aukera izan du Sebastianai, baina ez du aprobetxatu. Eta azken tantoa Xakez lortu du Iberoarrak. Egin apustu jaun Andreok, deitu 806, bost bat, 7-3-0-3 edo bidali mezua 2-5-3-0-3. 1000 euro irabazteko aukera. Arro erantzun dio Sebastianek, gurutzatu gabeko Xake horri. Gantxoa, osona, eta antzuko epailea. Kanpora eskatzen du Irujok, baina epaile barruan eman dute. Ontzat eman dutenik zalantza handia ditut. Aurreko epailea enuen ikusten eta enekien haren erabakiaren berri atzekoak ikusi dut ez duela eskurik altxatu. González ere geuri galdezka. Ea errepikapenak argitzen digun Sebastianek jakin nahi du, hementxe dago gure ondoan. Ez dakit zer izan den. Ea. Hau ez da irudirik egokiena. Atzeko arrastoa paraleloki jarraitu duen kamararen batena hobea hortxe duzue eta nik uste kanpoan dela. Ez da erresa erabakitzea, neure ustez kanpoan izan da, baina, orain Xakea atera du. Gonzálezek eta luzegia izan da. 12 eta 14. Irudipena da, ez dago lepori jokatzerik. Atz jikirik ere ez bada. Irudipena neurea horixe da, baina auskalo. Bigarren Xakea du Sebastianek. Oleaka da. Juan erasora pasatu da. Jaso Sebastianek, Juanen aukera. Deja da ederki. Boleaz ez du behartu. Oso motzen da, hemen oso motzen jokatzen garen bak, indarren zehatu batik ibilingatik, eburu esaltzen dek eta hoxe indik. Gaur Irujok ezkarpa eta ukutioz luze jarri ziok, eta hor dejada azkar batekin bukatuik. Hiru tantoren aldea Irujorentzat. Alde polita, baina ez erabakigarria noski. Errestoa bikaina, pentsa noraino etorri behar izan duen Irujok, zazpiraino. Ai, oso gaizki joan da azkenean ezker boleaz jo nahi zuena. Eskuin boleaz jo behar izan du eta huts galanta. Gaizki ez tekun, pelota hemen atzeak etorriek, 6 kuadroaino etorriek Irujo, eta aukera hona zin aidez juteko, nik uste ondo jundala baino gaizki atatzeko pelota. Eta atzeneko gaizki jarri esan nahi dian nora erori behar zuen igarri ez diolako. Ez diolako, gaintzen bila ondo funde, pelotorta. Bila joatekoa zen eta ongi joan da, baina ez dakit aurreko horman eskuinera egin dion, berak igarri ez dion, hor ezkerrez eta oso saietxetik jotako ere izan da, eta beraz aurreko horman pixka bat zabalera egitea ere normala da. Hori gehiegi irekitakoa, ez, barruan, Gonzálezen aukera. Txokoan, igerri egin dio Juanek, baina ez inaltxa. Txokoan eta motzean, ez da oso nahi izan Gonzálezen pilotaka da hau ere. Indarrean bai, baina nahikoa izan da, 13 eta 16. Barruan izan da, Bai, larri baino barruan. Hori barruan izan da. Hori indarra mantziok, handi, gaintzen Irujo ondo iritsiek, benotorta. Xakea zabalera, ez zain zabalera ere, baina nahiko hori ere. 14 eta 16. Sebastian Gonzálezen 3. Xakez. Irujo behar erreztasun asko ematen nahi dek,
eta aurretiziak asko sakatulako, hor lehenengo parten behintzat sakatu indik ikeragarri horreatik, eta gero sakeu eta aprobetxature bai, antxe zortzitarton alde hartu dik, eta guain pelote hon, eta hankasartze dezente iken, eta ez diga agintzen pelote hon, eta galdure bai, eta ez diga ondo jogatzen. Hiru jok sakeak Gonzalezi Zabalera ate behar otelizkiokeen, eta asko entzun dugu, halako kontu asko entzun dugu, orain arte Zabalera ateratako bakarra Gonzalezena izan da. Eta orain Ormabikoa gainean. Txapa jodu. Ontzat eman dute. Ontzat eman dute. 15 eta 16. Eskatu dugu, oraingoan ere hiru jok. Eskatzea libre da baina, ez ematea ere bai. Eta ez diote eman. Hor dudako pilota asko egokitzen ari zaie, epailei. Hor dugu Ormabikoa. Hiru jok azkarra altxadu eskua. Ni uste larri hor txapa egin izan dela. Partida berdintzeko beste aukera bat Gonzalezek. Juan. Sebastian, txokora. Jaso Juanek, Sebastianen aukera Ormabiak. Zoragarria. Ados jaun Andreok, ados. Lehenbiziko berdintzea. Harrapatu du Sebastianek. Elkarren aurka buruz-buru jokatu zuten azken partida ere. Frango goraberatsua izan zen. 16 eta 7 aurretik joan zen Gonzalez, eta gero 16an geratu zen. Gaur 9 eta 1 eta 10 eta 2 aurretik hiru jo, orain 16a etenaldia, iragarkientzat azken etenaldia. Amaseina, Atano hirugarrenean, lauterdiko final nagusian. Sakearen jabe, Azkaindarra. Erdi-erdikoa, Arro, luz erantzun dio, Irujo, bolea. Barruan da, bai. Sebastian. Ormabikoa, Irujo, punpalaster, baina gara itxarrean. Partida berdindu bai, baina aurretik jartzerik ez du izan, oraingoz behintzat. Sebastianek 17 eta 16. Eta Patxi Ugiri bat ere zaio gustatu Ormabiko moduko hori. Belekuti ateatzeko bali izan duziok, eta gainera mini intziok, guxe, inidikera gari, tantoa bali izan dudik. Baina ez dik arriskatu gari, zehatu dik, belekuti aire kentzeatik eta bizkeat belekuti ateatzeatik. Nahi, etzata gaizkirutu gainea, hor, behandu iritsiek eta atzenen botela estaren kanpoa. Hor duzu Patxi, Juanekin. Batak 8. txapela helburu. 11. finalean. 10 final jokatu eta 7 irabazi ditu hiru jok. Eta Sebastianek berriz hause du. Lehen finala hause. Lehen mailan txapel bat lortzeko lehen aukera.